Badakizue zenbat planetek osatzen duten eguzki sistema? 9. Esan nirekin batera. Merkurio, Artizarra, Lurra, Marte, Jupiter, Saturno, Urano, Neptuno eta Pluton dira eguzki sistema osatzen duten planetak. Eguzkia astro nagusia da. Duela 4.500.000 urte inguru sortu ziren planetak. Eta eguzkia beraiekin batera. Planetek eguzkiaren inguruan egiten dute bira. Eta ez dute berezko argirik. Eguzkiaren argia isladatzen dute. Artitzarrari adibidez, sumendien planeta deitzen diote. Eta oso diziratsua da gaueko zeruan. Bero handia egiten du bertan. 250 gradu. Haze beroa. Niri asko gustatzen zaizkit planetak. Eta zuei? Badakit! Zuek marraztutako planetak bidali? Eta guztion artean Irrien Lagunen eguzki sistema osatuko dugu. irrienlagunak.com